Kaixo, egunon, ongi etorriak gure asteartetan saiora. Gaur beti bezala elkarrizketekin hasiko gara. Eta gaur Peru ekarriko digu. Kaixo Peru, zer prestatu diguzu? Kaixo Andrea, orain elkarrizketa batekin utziko dizugu. Hauxe izan da gure elkarrizketa. Eskerrik asko Peru. Emakumezko kirolari generazio berria sortu da Euskal Herrian. Nola bukatu zenuen zure kasuan kirol honetan? Ba zenuen erreferente femininorik, ala zuk ireki duzu bidea? Txikitatik pentsatzen ahal zenuen honetan bukatuko zenuela, azken finean nola hasi zenuen honetan? Bueno, ni beti egon naiz kirol mundun, eta hasieran, surfakin hasi nintzen, gero futbolen hasi nintzen, eta futbola egiten nuen bitarten Hondarribia jo nintzen trialeko konpetizio bat ikustea, enekin zertzen, baina jo nintzen ikustea, gustatu zitzaiten, eta aitei bizikleta bat eskatu nion, beak ekarri zian, eta urte bate honitzen futbola eta triala egiten, biak batea, baina azkenen partiok eta kompetiziok gehienetan egun berdinen izate zian, eta azkenen trialakin bukatu nun. Ez jakinentzako zertan datza trialak? Triala da, kasu honetan bizikletan, moton berdina da, baina azkenen bizikleta txiki batekin, eta harrik saltatzen datza. Duela gutxi, Txinatik bueltatu zara urrezko gomiarekin. Ezagutzen ez zaituztenentzat, zen izan da zure ibilbidea munduko txapelduna izatera heldu arte? Urte hau izan da, usteet, hobena, zeatan. Eta, azkenen Espainiko txapeldun gatu naiz, Espainiko kopako txapeldun baita, munduko kopako 3. eta, Txinan egon naiz orain dela aste bat. Eta, individualen 5. postua lortuet, baina munduko txapeldun izan gea ekipotan. Ondo. Pentsatzen dut, denbora eskainiko diozula kirol honi ibilbide hau izateko. Nola eta non prestatzen zara txapelketarako? Talderen batean zaude? Orain dela 2 urte, urteetatik Monti bizikletan talden nao. Eta, prestatzet, entrenadorea kasuntan Gijoneko haukat. Eta, urteko konpetizio garrantzitsuna Txinakoa da, munduko txapelketa dela. Eta egon naiz udaratik orain arte Gijonen bizitzen. Eta, azkenen familia eta dena hemen eukiet, eta nian egon naiz, bilabete bat. Txirrindularitzako beste modalitate batean aritu altzara? Ez, hain pretemporadan bai tetela karretera eta montan baika, baina bestela ez zer egiten. Eta zein duzu hurrengo erronka? Zer okazu pentsatua edo? Hain bizikleta kasun deskantzatzen nago. Hemendik 2 aste eta hasiko naiz pretemporadakin, baina hain zuhiltzaien oposaketak prestatuko ditut. Kirol honi hainbeste denbora eskainita, zerbait gehiago egiten duzu, ala honetaz bizara? Osan ez orain txe, bomberoan... Bai, hain hasiko naiz oposaketak prestatzen, eta trialan mundua oso txikia da, inorrek ez dezautzen, eta oso zaila da behataz bizitzea. Bizitzea, trialeko eskolak dituztenak, baina jende gutxi da. Erraza alda kirola eta gainontzekoak uztartzea, lagunak, ikasketak, familia... Zaila da, ikasketetan ordu asko pasatzen dituzulako, entrenatzen baita ordu asko behar dituzu, eta azkenen, edo ondo organizatzea, baina berdin oso zaila da. Atzera begira denok ditugu oroitzapen onak eta ez horren gozoak. Zeintzuk dira kirol honek eman dizkizun bizipen onenak eta txarrenak? Honenak, nik uste lehen urten munduko txapelketan individualen 3. bukatu nun. Eta aurten baita ekipotan lehenengo bukatu dugu, eta azkenen hor ikustezu lan guztiak zezertako bali egula. Baina esatezu bezala momentu txarrak daude. Ez hain honak, azkenen ordu asko pasatzen dituzu bizikletan. Eta nik uste txarrena izan zala orain dela 4 urte, lehenengo munduko kopan hasi ginen konpetitzen eta neska bat erorintzan. Eta, azkenen oso gaizki erori zan, eta, esan ziguen tetraplegika altzula gehatu, eta nik uste, azkenen hori izatea momentu txarrenak.
Bueno, zer esango zenioke zure berdina egin nahi duen norbaiti? Bueno, azkenen pertsona bati kirol bat edo zehose gustatze bazaio, hasteko, probatzeko behintzat, eta gustatze bazaio, segitzeko. Zein izan da zure lesiorik gogorrena? Edo euki alduzu? Ez, oraingoz ez dut euki, eta espero ez eukitzea. Badakizu eskola batean gaudela, zer oroitzapen dituzu eskola garaiataz? Bueno, egia esango dizut, bi eskolatan egon naiz, lehenengon oroitzapenak ez dira oso onak izan, ze, bueno, da munduko kopatan eta hasi nintzanen konpetitzen, eta azkenen, bueno, munduko kopa hasteakon azterketa garaia zen, eta ez ziaten azterketak aldatzen, eta azkenen etortzen nintzen astelen baten bidai batetik, eta aste hartetan azterketan eukan. Eta azkenen, izan zen 3. mailan, 4. mailan, DBH-en. Eta gero aldatu nintzen, Andoaina, beste eskola batea, eta egia esan han kriston guztua naizela, ze hasieratik azterketa guztik aldatu jate, beti lagundu jate, eta... Lasaiago. Bai. Zer esango zenioke DBH lauko ikaslei? Bueno, zehose gustatze bazaie edo ametxen bat balin baukate, bere bila juteko. Bueno, honekin bukatu dugu Irene, mi esker. Zuri. Baina joan aurretik azken gauzatxo bat. Ikusi ez bizikleta bat ekarri zula. Bai. Eta hengo zeniguke erakustaldi txiki bat. Bai, jarriko zea lurren. Bueno, ikusiko dago. Honika, zakit. Well, I saw I told you and it's fantasy, but I can't do you anyway. So you told my hair and I don't mind bleeding. Any old time to keep me waiting. I got a love that keeps me waiting. I got a love that keeps me waiting. I'm a lonely boy. I'm a lonely boy. I got a love that keeps me waiting. When you smiled, I scared you, and your daddy left you, and I should have doubted you. You're too sad. Vaya como esta será el sol en entero. Eta orain, eroberriekin hasiko gara. Dakizuen bezala, eroberriak gure klaseak aukeratutako 3 berri zoro dira. Astean zehar gertatutakoak. Gaurkoan Maite ekarriko dizkigu eroberriak. Kaixo Maite, zer prestatu diguzu? Lehenengo eroberria da Giuseppe Girondina 70 urteko gizon batek bere historia kontatzen dula. Goizero, itsasora joten da bere emaztearen irudi batekin, eta joten da kostaldera itsasoa begiratzen, eta beti eserleku batean egoten da, eta kontatzen du bere emaztea lehenengo eta bakar, bere maitasuna bakarra zera, eta batzuetan negargure ematen zaio.
Beste ero berria da Indonesiako emakume bat joaten dela hegazkin baten atzetik, korrika. Zeren galdu zuen, hegazkina galdu zuen, eta joan zen hegazkin atzetik. Eta... Arriskutsua. Bai. Eta beste ero berria da, Tailandiako mutil bat komunera joan zen, bere gauzak egitera, eta orduan suge bat atera zen. Baina. Bueno, hauxe izan da gure gaurko aste artean saioa. Eskerrik asko Maite, eta besterik gabe, hurrengo astera arte.